Beste gutar bat arriskuan jartzeko momentua, garaia. Olatz, mesedez, parrik ez egin, ze nahikoa badauka, ja nere buruarekin. Neharek ez dugu gaingo. Amaia! Kuadrilla urdinak Bale, serio. norbait arriskuan jarri beharko du. Eta hori jakinda ze bazen egiten, gainera ze demontre, bideo bat ikusiko dugu, bale? Hori jakinda, bakarren batek nahiko beldur badauka, ikusi. Hombre, oso garbi da. Oso garbi da hola pasakoala, da gehi ikusiko dugu, bez? Esan duek gauzak kanbiatu ingoiala, baina, bueno, ez dakigu. Osa, ez dakigu. Eta zerbait pentsatu duzu hori esperatzeko? Bez, ni pentsatzeten nahi goet, da jazta, ikusteten nahi goet, da ja. Ez da etingo ez jugada, ez ni nahizen bezala, egin da fuera. Orduan, aldudan bezala. Panorama da. Kuadrilla urdinak berriz ere erabaki gogor bat, erabaki serio bat hartu beharko duela. Olatz, kuadrilla urdineko jatorrena, beraz du, libre. Hemen enara libre daukagun bezala. Pentsatzen dut demora izango zenutela eta erabakia hartzeko tartea izango zenutela. Naiz eta esaten ari naizen ia aspaldian hemen gauzak ja ez direla berdin izango. Eta Julenek preokupazio txiki bat badauka Julen. Ez, ni lasain hau, ez dakit. Lasain hau. Olatz, altxa mesedez. Gutar bat arriskuan jarriko duzu, bai? Panorama. Dena ez da berdin izango. Gutar bat arriskuan jarriko duzu talde arrosekoa. Talde arroxekoa. Bai? Enarak txapela dauka, babestuta dago. Ibai, ja izendatuta dago, alperrik ari gara. Leire, Janire Oier, Aitor, Olatz, nor ez duzuzuk kuadrilla arroxean ikusten? Hau ez denon pentsatzeik, Hau ere ez. Ba, baina aquí cajas del oficio, majo. Nik ez dizutin, izo. Ez. Hau da bainekin asarretu nahi nik, Bueno. Haze disgustua nere amak hau ikusten duen. Orduan ez duzu kuadrilla arroxean ikusten? Bale, segikoet pixkat, ustet segi behar deten bidea. Bai, orduan logika erabilita, tabakit agian mina ingo diola. Oier, zuri nominatuko izut. Pentsatzen erabatea, ez dakit, alateako litzakeno ez, baina bueno, nik nere bidea ingoet eta ustet Oier nominaukoetela horregatik lehendikan olatea zalako eta nola ez duen espero hau itia, ba. Listo, Oier pustearri bat, orduan. Argoitz, zutik, mesedez? Zuk ere igual, kuadrilla arroxean ez duzu ikusten, Ni Aitorri emango jot. Aitor. Bai. Bale. Naomi. Altxa, zuk ez duzu kuadrilla arroxean ikusten? Oier. Oier, 2 puntu. Irantzun zure txanda. Altxa gora. Zuk ez duzu kuadrilla arroxean ikusten? Leire. Leire. Leirek puntu bat, Aitorrek beste bat, Oierrek 2. Juliantxo. Ni gutxinea manea izenakin, ba Leire da, ez? Gutxinea Zuk ez duzu kuadrilla arroxean ikusten, Leire, 2 puntu, Leire. Hoi da. Eta bukatzeko txurru. Zuk ez duzu kuadrilla arroxean ikusten, berdinketa Oier eta Leireren artean, eta puntu bat Aitorrek. Ba, kristolako putadia da, nire esku dau, ala ez. Eta... nik ez asustiko, markatu. Ja nire, bat ez dekozu, zuri. Berdinketa, Leire eta Oierren artean. Bita bi.
Zure kuadrilla da, zure taldea da, zuzara jatorrena, eta berdinketa daukagu. Nik elegitu barraket? Bai? Ba, klaro daket. Leire salba. Ez duzue kuadrillan ikusten leire hortaz. Ez. Osa, leire salba hoitetela. Barkatu. Jure. Alegia, zuk ez duzu kuadrillan ikusten, Oier. Oier. Oier, ezagutzen duzu iserleku hori? Bai. Bigarren aldiz bertan, Ibairen ondoan. Hau zure eskeman baltzegoen, Oier? Ba, ez? Ez. Aurre? Baina hala tokatu da. Eta datorren astean joango gara pelota beste teilatura botatzen.